Egunon entzuleok, uztailak 12 asteartea da, Iruñeko San Francisco plazatik, Alde Zaharreko bihotzetik ari gara, San Ferminetako azken, 3. eguna dugu, 60 ordu besterik ez, festak amaitzeko, Euskal Herri Irratia, entzuten ari zarete, FM-ko 98.3an, eta egunotan jakizuen bezala, elkarlanean ari gara, Xaloa telebistarekin ere, Saioa Alkaiza, egunon. Jabiltza. Zer moduz daramatzagu festak? Ongi da, 12. eguna da gaurkoa eta nabaritzen da hori ere, baino gustora ezin gara kexatu. Bai, esan didazu, bueno, ni triste nago, esan dizute hasieran, gris daukagu zerua, eguzkirik ez dugu ikusten, freskatu du, 15 gradu behera egin du merkurioak termometroan. Nik iruditzen zezkidala, San Ferminetako egun politenak hauek, izan ere, jendea joan eginda, geratzen da askoz jende gutxiago eta giro herrikoiagoa dagoelakoan nago. Bueno, etorri zaizkigunak dira mugaz bestaldeko lagunak, ezta? Asko eta asko ikusten direlako iparraldetik eta Frantziatik etortzen direnak, hain zuzen ere festa dutelako beraiek, ezta? Eguna delako hori da, bai. Hori da, eta giro berezia sortzen delako... Egitarauari ere begiratu beharko diogu gaurkoan, izan ez, Zaharren eguna da. Bai, egitarau ofizialean Zaharren eguna, eta horrenkarietara zenbait ekitaldi ere antolatu dituzte, ezta? Meza izan dute San Ferminen kaperan, orain dela ordu bete eskas, eta orain txertan hasiko da Zaharren eguneko kontzertu berezia, Sarasate pasealekuan. Joar eta Juslarrotxa errondaiak izanen dituzte. Horrez gain, musika emanaldia ere gauean propio pentsatute Zaharrentzako, Gurutze plazan Los Diablos taldea hariko da, gaueko 10 arte. Eta bestelakoi dagokionez, herri kirolak ezanen dira, baita bertsolariak ere, bertso jaialdi mundiala izanen baita Sarasate pasealekuan. Ametxar Zaiu, Sander Fuentes Iturri, Maialen Lujambio eta Neko Lazkoz. Beraz, goi mailako bertsolariak izanen dira horiek eta bestelakoak ere, San Ferminetan badakizu improvisazioa, eta bestelakoak... Gaueko kontzertuak ere ez ditugu aipatu, Foruen plazan, Sidonie, Baobabs Will Destroy Your Planet, izanen dira, eta gaur gurean ere, ekarriko ditugu goltza gainera. Hori da, eta akustikoan pare bat abesti behintzat entzuteko parada izanen dugu, eta Eimar Uberetagoiena kantaria bera etorriko zaigu. Gaur, ekitaldi ofizialetik kanpo Atunjana izanen da, hementxean Soleaga kalean bertan, eta antolatzaileak ere etorriko zaizkigu, Arraina, ekarri baitute Bizkaia aldetik, Ondarrutik hain zuzen ere. Bestelakoak ere, Joseba Siron alkatea izanen da gurekin, ordu batean gutxi gora bera etorriko zaigu, eta elkarrizketa eta festen balantzea egiteko parada ere izanen dugu. Ardan bera, Jokin Azparren etorriko zaigu bere fanfarrearekin, Uhartetik, eta entzierroaz ere solastu beharko dugu horretarako. Bi korrikalari ekarritugu, Aritz Kolio eta Xabier Santa Maria. Zaiek justu korrika egiteute Santo Domingoko Maldangora eta gaurko entzerroaren berri emanen digute. Eta kirolari bat ere gonbidatuko dugu gure saioaren azken partean, ezta? Oinatz Bengoetxea pilotaria izanen dugu eta San Fermin txapelketaren berri emanen digu berak. Bueno, hauesek eta beste hainbat kontu, beraz, datozen 2 orduotan San Fermintza saioa eginen baitugu. Hitza eta musika zuzenean eta segidan entzunen ditugunak oso mezu interesgarriak. 12 eta 5 dira. Euskal Herria Irratian zuzenean San Francisco plazatik, herri San Ferminetatik. Eta zuzen ere, herri San Ferminei so eginen diogu gaurko egitarau ere leku beteta dagoelako. Horretarako bertako kide den Aritz Kolio etorri zaigu gurera eta berak esplikatuko digu zer den prestaturikoa. Zer moduz, Aritz, egunon? Eguerdion, bai, eguerdion. San Ferminak, ongi? Ja, nahiko nekatuta 12. egun honetan, asteartean, ja, nahiko bukatzeko kasi ez da gogo egin. Bukatzeko gogo goztia, ja. Bai. Eta egitarauari dagokionez, badakigun bezala 3 plaza bete dituzu ekimenez, Errekoletak plaza, San Francisco plaza eta San Jose plaza. Eta zer izan dugu gaurkoan, adibidez, Errekoleta zen.
Ba hori da ez, Errekoletasen azoka gastronomiko ekologikoa dugu goiz-goizetik, gero eguerdietan Adriana Olmedo dago, eta gero ja arratsalde gaueko musika emanaldiekin, bai du Lur Jota, Drug Pockets, Estrikaia, Frenetik eta DJ Creator. Gero, hori da, San Frantziskon, goizean hemen, lastotan arte lan herrikoiak ditugu, eta gero arratsaldean playback lehiaketa irekia eta... Eta nola izan dena playback lehiaketa hori bada berrikuntza bat, eta pentsatu plater nagusiak gaurko egitaragoan nolako izaten da? Ba, espero dezagun jendetsua izatea, ze bestela arduradunak egon beharko gara, hemen, bai, zeo zer egiten. Hori da, eta amaitzeko San Jose geratzen zaigu, zein izanen da hor eskiniko diguzuena, batez ere dantzaldiak eta disarretakoak izanen ditu. Bai, San Jose plazan goizetik mus txapelketa batean zauden, eta nahik oraindik jarraitzen dute bertan. Gero arratsaldean dantza kantuz herrikoi bat dago, eta gero hau partean bederatzietan atxa jaunak. Bada zer gozatua beraz eta San Ferminetan, esan du guztaiak 12 dauzkala da, pasazezkigu egun batzuk, eta hemen ikusten da jendea gora eta bera, gaur bereziki beteta dago plaza, ari, ze valorazio egiten duzu orain artekoaren inguruan? Ba, valorazioa ona, batez ere, igandera bitarte, batez oso jendearen parte atzearen aldetik oso jendetsua izan delako. Gero, igandetik ona, geratu gara, Iruindarra, gehien bat, bete izan ditugun plazak, izan dira azkenean hori Iruindarrez beteak. Oso, ikusten da beraz, badagoela zer gozatu zuze, orduan bukatuko zu gaur turnoa, pentsatu luze izanen dela txandan. Txandak ez dira gaur bukatzen, txandak bukatzen dira guzti hau jaso eta gero, orduan uztailaren 16 bitarte, jotake hau guztia atera arte. Eta eutxi gogor, eutxi goiari. Bueno, normala da nekatuta egotea, oso goiz altxatu zarelako, korrika egiteko entzierroan hain zuzen ere, eta horretaz guztiaz hitz egiteko tartetxo bat zabalduko dugu segidan entzierroaren solasaldia egiteko. Amar direnean, Euskal Herria Irratiaren sintonian, eta segidan eginen duguna entzierroaren kronika solasaldia, hementxe baita euskagu bi lagun, oraintxe arte esan dugun bezalaxe, Aritz Kolio. Eta Xabier Santamari ere gurekin da. Gaur Victoriano del Rio ganadutegi izan dugu, 2 minutu eta 11 segunduko entzierroa osatu dute animaliek, eta zuek non egon zarete? Ba, bueno, gu biek egondu gara ja, Santo Domingo garrikan, beti bezala. Dugu ohitura aspaldiko partez, eta beti... Beti bezala esan duzu, zenbat urte dira? Bueno, beti bezala gaten alduz, nirekin niretzako 50. urtea da. Eta niretzako 7garrena, baina. Orduan ikusten denez errelebo bada hor. Normala izan ere zuk bauzkazu urte batzuk, Javier batzuk esanen dugu hola abstraktuan, eta zu gazteagoa zara. Bai, gazteagoa, baina horretan saiatzen gara ia egunero aldapan egoten. Hori da. Bueno, esan dugun bezalaxe, azkarra eta garbia izan da gaurko entzierroa, erorikoak izan dira, baina zauritu larririk ez, nahiko arinak izan dira. Lehenik eta bain zuen pelikula ezagutu nahi dugu, ezta? Zuziria bota bezain pronto, nola ikusi duzue gaurkoa, ezta? Lehenengo metroetan egiten duzu korrikazuk, Xabier Santamaria, ezta? Bai, nik uste dut biek egiten dugula lehenbiziko tramoan, hor Santo Domingon, orduan bertatik guk ikusten dugu Zuziria, nola egiten duen beti goti, nola lehertzen dan, eta orduan saiatzen gara ikusten, nola heldu diren zezenak, nola badiren tandeka edo bizka bat luzatuago, edo ikusi, ezta? Beraz, udaltzainen esi horretan egoten zarete zuek, ezta? Gutxi gora bera. Gutxi gora bera, bai. Bai. Eta gaur ez ikusi dugu, zezenak heldu zirela aski bildu, ezker aldera, pixka bat zabalduta, eta, nire impresionea izan du da oso azkar heldu zirela, baina badirudi ez zela horren azkartara gure tramuan. Impresio horiek ikusten denez azpi subjektiboak izaten dire,
Ni pixka bat larri ibili naiz, gero kentzerakoan, apartatzerakoan, lagun baten olako tripazorro mullido baten kontra egin ahal izan dut, suertez, baina asko urbil pasatu zitzen da eta beldurre peskat pasatu dut. Dena den, suzidia alertu denean, joaldunen atzetik abiatu dira 6 zezenetatik 4, ezta? Eta aritz, udaletxeko plazara iritsi aurretik aurreratu zaizkie gainera, ezta? Nola ikusi dituzue lehenengo metro hoietan, ezta? Ni lehenengo metro hoiek gaur egia esan da, lurzoruan ikusi ditut, apenas 1 metro baino gutxi egin ditut eta lurzoruan bukatu dut normalean gazteo bukatzen dugu modu. Bueno, arrisku gehiago daukate ondoko adiskideek sarritan zezene baino? Bai, gehienetan ondokoak edo hor kanpotik datozenak batez ere, igual ez jakintasunagatik, leku horretan jartzen dirako korrikatzen batzutan eta nahiko leku zailtasunak dituen leku bat delako, esaz? Eta nolako izan da zuen korrikaldia? Ongi aritu zaite gonkoan, azkar, bizi, alizan dituzuen metro batzuk egin, nolako izan da? Gozatu duzue pilota? Gozatu ez, uste dut oraindik ere entzierro hori faltan dudala jai hauetan, orduan espero esagun geratzen diren horiek izatea baten bat, ze bestela... Asmoa duzu urrengoetan ere korrik egiteko? Bai, datozen egunetan bai. Batez ere hori, etxeko jendea dagoelako, jende gutxiago dagoelako, nahiz eta horrek ez duen kentzen, ez? Gero hor dagoen lehia eta guzti hori, baina bai, datozenak hor egongo gara goizero. Zu gazte zara, aritz, ezak guztak parranda eta entzierran korrik egitea, erreserbatu egiten zaren propio. Saiatzen naiz dena ongi antolatzen, baina ez da erresa ez, parranda, gero txandak, izigora eta bera, eta azkenean geratzen gara ia egunero hautsi gabe. Baina saiatzen gara dena egunean sartzen. Oso zaila izaten da, baina sartu egiten da. Javier, Victoriano del Rio Banadutegiko zerzenak ziren gaurkoak, berriz ere itzulita gaurko entzierrora, aurretik ere egonak dira Sanferminetan, ezagunak zenituen zu. Bueno, bai, nik alere erran beharra dut, ez diedala olako, ez dakit, kaso sobera egiten zegana dute egiten, edo ez den, ez da? Baina bai, 5 edo 6 aldiz egonak dire, nik uste dutela ospea direla ez direla sobera nerviosoak eta hola. Baina hori dira historia batzutan betetzen direnak eta beste batzutan ez. Zertzena dutena da. Ez da arau bat, ez da ezin baiakin sekula. Eta salbo espena da erregelan nautitzetan aldapa horretan, ez da? Nola heldu diren? Oskar bat. Eta hori gelditu eta ikusi behar, ez da? Gaur heldu dira aski zabalduta eta, bueno, komplikatu izan du da. Santo Domingo karrikan estu aldia, zailtasun bat alde batetik, baina beste aldetik espazio kontrolatzeko errazago. Abiadura ez, abiadura kontrolatzea zaila da. Txampon guztiek bezala bi aurpegi ditugu, ez da? Espazio erreza eta berriz ere denbora eta abiadura zailzea. Hori dira da. Halere hor egotea, bakarrikan egotearekin jaren ikustu dut, satisfazio nolabaitekoa izaten da. Ez da estapetan duzala, estapetan aditzen aldan gorkalei batzu, hoy no he cogido toro, guk esaten dugu, hoy no me ha cogido el toro, eta automatik ingan, ez da? Hala pensatzen duzu? Aritz? Gehienetan entzierroak ez dakizu zelakoan izango diren, ganaderia bakoitza modu oso ezberdin batean mugitzen da, eta kontuan hartuta lehenengo bi entzierroak zelan jundiren, zelan ziren zezenak eta hori, ezin dezakezu espero nondik atera daitezken. Aurrekoetan ere korritu duzu, zenbaitetan festa hauetan? Bai, korritu izan dut, baina hori, beste egun batzutan gau ez ateratzea tokatu izan zait, orduan entzierroa utzi diet beste lagun batzuei. Tokatu esan duzu, gau ez ateratzea tokatu edo aukeratu, auskalo hortxe ez da. Galdera, azken kontu bat, nola bizitzen du entzierroan korrik egin behar duen pertsona batek, suziria justo zuei bertatik ikusten duzuelako, suziria lertu horreko azken momentu txoiek, azken une horiek. Ni normalean goizeko 7 eta 25 inguruia errekorridoan nago, aldapan nago, eta azkeneko ordu erdi hori da hiltzeko modukoa. Nervioak jota, ez da? Nervioak jota eta ezin ezer egin, ezin pentsatu, Ez dakit, beti esaten da, igual ezin da kontatu, baina batzu bauzkate ritual batzuk, edo beti egiten dituzuen ohitura horiek, zuek baldaukazue baten bat? Kantatzea, normal. Kantatzea?
Bueno, kantatu egiten da, bai, hori ohitura da. Eta euskaraz azkeneko urte hauetan ere? Bai, ni normalean lehenbiziko kantu uzten dut hurbildu gabe. Zertaz, bueno, jende pila bat dago hor, gero ja, bukatzen danean, jende azten da beti-goti, pixka bat aldenduz eta tokia egiten da. Eta gero, egia da, hor lagunak, garela guztek ezaguna gara, gehienak gelditu garenak, ezta? Eta momentu ongegarria da, justu Zuziria ikusten denean beti-goti, orduan, bada nolabaiteko elkartasuna, nolabaiteko sentimendu amankomunekoa, eta hori aski polita izaten da. Beldurra nahazten da, emozioakin, eta gero, kasu egin behar da zer datorrena, eta orduan egiten da zierrota. Gero, gozaldu, hori da importanteena, noski. Oso ongi, bihar ere gurean nahi zaituztegu kontatzeko entzierroa, Aritz Kolio, segi Santo Domingora joaten, eta batez ere batazbesteko adina jeisten, bertan. Veteranoak direlako gehienak, ezta? Bai, veteranoak dira gehienak, baina gara talde nahiko desente handi bat, nahiko gaztea garenak, eta hor jarraitzen duguna Santo Domingon, eta ez, entzierroko beste leku guztietan korrikatzen. Hori garrantzitsua bai da, Oso ongi, Xabier Santamaria, mi esker zuri ere, eta bihar arte, bestelako mezuak orain Euskal Herria irratian 12:20. Saia eskaintzen ari gara zuzenean San Francisco plazatik Euskal Herria irratia entzuten ari zara. Hementxe aurki gaitzakezu plazan bertan edo bestela FM-ko 88.3an zein euskalherriairratia.eus webgunean. Eta oraingoan gurekin dira Atunjanako kideak karrikirik antolatu du eta Silvia Alonso eta Eneko Aramuru dauzkagu ondoan eserita. Egunon eta ongi etorri. Egunon. Zer mozabiltzate, 21. Atunjana izanen da gaurkoa, badu jada tradizioa honek, eta konta iguzu, Silvia, lehenik eta bain nundik eta nola sortu zen? Bueno, hau sortu genuen, Karrikiri elkarteak eta jendea jakingo dunala ez, bada Euskal elkarte bat, eta orduan, hasi ginen gu lanean, Karrikiri bezala urtean zehar, orain dela ja, 25 urte. Eta esatu genuen, gure zea da, urtero eta urtean zehar, Euskaraz eta Euskaldunen artean, hartu emanak lantzea, ez? Eta orduan, hasi ginen orain dela 25 egun, 20 lagun edo, pentsatu genuen jaietan ere, Euskaraz ustatzeko eta Euskaldunen artean hartu eman da lantzeko, zeo zer egin behar genula, eta horrela hasi ginen, orain dela 21 urte. Esan duzu 20 lagun biltzen zinetela, baina gaur egun zenbat lagun biltzen zarete? Aurten egongo dira 130. Gertatzen dena da, guk beti jartzen dugun muga, ezin dugulako denontzat edo, prestatu, azken finean gu ez gara profesionalak, eta egiten dugun alik eta hobekien. Baina, gero, muga jarrita dago 130. Eta 130 lagun egongo gara. Bueno, esan dezagun, Antsoleaga kalean egiten duzuela Atunjana, ezta? Atunjana egiten da beti Antsoleaga kalean, eta orduan, eskerrak eman nahi dizkiet, bai, Arturo Kampion euskaltegiari, azken finean, zaldiko maldiko haiek hartzen bai dute, eta laguntza ikaragarria ematen digutelako, baita ere, eskerrak eman nahi dizkiot, Ondarrutik etortzen diren lagunei, eta zaldiko maldiko elkarteari ere. Bueno, los del Bronce Peñakoak asko maite ditugu, bereziki unetxo hauek eskaintzen digutenean, eta aurrera jarrituko dugu. Eneko Aramburu, Nafarroan itsasorik ez, eta nondik ekartzen duzue atuna, beraz? Bueno, atuna, harrapatzen dugu, Ondarruko 3.000 eta handik ekartzen duguna, ja satituta, garbituta, barbitakoa ekartzen dugu eginda, ia eginda, azken atuna botatzea. Beraz, arrain freskoa da, eren egun hartutakoa. Freskoa, arain egun goizeko 6etan. Bai. Harrapatu duen. Txalupa batean eta zuk zeuk, ezta? Eta prestatzeko garaian nola egiten duzizan ere, Atunjana hola esaten da, baina badu lan handia bada. Zein da errezeta bintzat kontatu daitekena? Ez dauka, askorik da produktu ederra izatea, Ondarruko atuna, hori da garrantzitsuena, eta hortik aurrera
Marmitakoa egiten dugu aurreko egunean, Ondarrun. Esan dudan bezala, azken pultsua botateko hemen, azken atuna botatzen zaio marmitakoari, eta atuna hemen bertan erretzen dugu, ojaelean erretzen dugu hemen atuna, kipula bizka botatzen zaio, eta listo. Aizu, eta... Nola ekartzen duzu, esan duzu marmitakoa Ondarrutik, 121 pertsonentzako nola ekartzen duzu hori? Entzatzu kasi kamioi bat beharko zuela? Land Rover batean. Ez da horrek izaten, topin bat da, eta kotxe batean saltzen dugu, eta, bueno, etortzen gara nahiko baldraz, baina, bueno, entzen gara. Bueno, garai batean 5.200 batean ekartzen zenuten, ez da, kopiloto? Horrek txikiago bada. Bueno, eta urte oro, Silvia, Eneko, saiatzen zarete berrikuntza bat sartzen atun janean, ez da? Ez dakit, aurten atunarekin egindako zapatak salduko dituzue, boltsoak, zein da aurtengo innovazioa? Aurtengo innovazioa, bueno, hasi ginenean ere, Juan Maria Zakek emandako, rezeta, eta egiten genuen atun sorbetea. Aurten, hitz egin genuen Patxilaborda eta Duguna taldekoekin, eta haiei esker egingo dugu performance bat atun dantza. Eta, atun dantza egingo dugu, eta, bueno, ikusi nahi duna, Ruiz Ladila eta ikusiko du. Bueno, urrengo urterako, pensatzen dut, esate baterako, Zubietako atuntunteroak ekar ditzakezuela, ezta? Zubietako hor daude, bi horiei esango diegu, etortzeko agian, joaldunekin. Ez, egingo dugu, datorren urtean zer egingo dugun badakigu ere, baina orain ezin dugu esan. Hori sekretua ere bada, eta Silvia, galdera, nola bururatu zitezuen, hemen Iruñan, Euskal Herriko hiriburuan lehorrean, atun jana egitea, zergatik atuna Iruñan? Bueno, atun jana esaten zaio honi, baina baita ere arrantzale eguna. Eta zer dela eta, karrikirikide bat, eta sortzaile bat, ona etorri zen bizitzera, Ondarru, Juan Luis Etxaburu, eta nire ustez berari buratu zitzaion, bera ondarrutarra denez, ona etorri zen, eta zenzuaizu, bera bazeukan itxasoari olako zea bat, eta zeo zer egin nahizun, eta horrezegatik sortu zen arrantzale eguna edo atun jana. Bueno, bapo bazkaldu eta gero ere festa giroa izaten da, ezta? Kantuan ematen duzu arratsalde osoan, dantzan ere, luzerako ekitaldia izaten dela, ezta? Hori izaten da niretako arazorik handiena. Nola altxatu jendea maietatik. Horren giro, goxo. Zertutan altxatzen dira, arratzaldeko 8 edo 9 edo hortxe goten gara baindik. Afaria ere dezakezuen. Eta horrexegatik jendea altxatzea nahiko zaila izaten da. Egin dezakezuena egun horretan zentzuzkoa bertatik pasatzea eskatzea, ezta? Esate baterako. Edo atuna, pasaraztea, baina atuna, eta zeo zer egingo dugu idea eman didazu. Bueno, zerbait ere egin beharko dugu beraz, urrengo urterako eta festa giroa izanen dela, bazkaltzeko eta gero ere kantatzeko Antsoleaga kalean, gaur bertan atun jana eginen baituzue. Silvia Alonso eta Eneko Aranburu, mila esker eta urrengo urtera arte noski. Dale, mila esker zuei. Agur. Dale, alea, jo. Eguerdiko 12 pasa, San Fermintza saioa egiten ari gara, San Francisco plazatik zuzenean, Euskal Herria irratia zuekin, hitza eta musika gure saio berezi honetan, eta segidan fanfarre bat hartuko dugu gurean, Uhartetik zuzenean etorritako Ardanbera fanfarrea, 1, 2, 3, 4, zenbat lagun zaudete? Orain batzuk falta zaizkigu, 2 falta zaigu. 7 gara, 8. Bueno, saioa Gonzalo, zuari zara guztien izenean hitz egiten, fanfarrearekin beste zenbait egunetan ere etortzen zarete, Uhartetik Iruñera, jotzera? Bai, San Ferminetan 8an jo genuen, atxaldean, eta hori gaur ere joko dugu pixka bat. Bueno, eta gainera hemendik Maisonabe hotelera joango zarete, 5 izarretako hotel batera, 5 izarretako fanfarrea zaretelako eta gaur musika jo eta kantatu gainera eginen duzuelako. Bai, gaur kantan ere arituko gara,
Beraz, berrikuntzak Ardanbera fanfarrean, ez da? Orain arte kantuan ere ibiltzen zineten? Edo aurten hasi zarete pixka bat gehiago abesten eta horrelakoetan? Ez, lehenagotik ere jo eta kantatu izan dugu pertsona berdinekin eta... Bueno, zuen bi pieza gozatzeko aukera izanen dugu, lehenik eta behin, zer da entzunen duguna? Bigarrenean uste dut abestuko duzuela, eta lehenik eta behin joko duzuen pieza zein izanen da, orain bertan negoziatzen ari zarete zuen artean? Albiztur jota, lehenik eta behin. Albiztur jota, beraz, Ardanbera fanfarrea, uartetik zuzenean Euskal Herria irratian. Nahi duzuenean, aurrera. Bikain, Ardanbera fanfarrea, txalo bero bat, mesedez, eta segidan beste pieza bat entzunen dugu Ardanbera fanfarrearekin, haiek musika, eta zuek Mikel Ordoki kantua, ezta, egunon? Bueno, Mikel Ordoki eta nire taldekoak, gara, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, beste bi falta dira, baina, bueno, bai. Mikel Ordoki eta bere mariatxiak esanen dugu. Bai, esaten dugu fanfarre de los frutos secos, nahiko adinekoa gerata horretxegatik. Zuek ere uartekoak zarete, Ardanbera fanfarrekoak bezala? Ez gara uartekoak, batzuk gaude, ni lesakak naiz, baina bizinez txantrean, beste batzuk burlatan, uarten bai bizida besten bat, eta baina, bueno, uste batzuk gadamagu eurakin, besten eta oso gustora. Bueno, eta zer da entzunen duguna zuen ahotik, Ardanbera fanfarrearekin batera, zer da abestuko duzuena segidan? Abestuko dugu baratze bat, euskarazko kanto bat. Kantu ezaguna benetan, eta nahi duzuenean mikrofonoetara hurbildu eta hasiko gara baratze bat kantua entzunez. Nahi duzuenean, beraz, Ardanbera fanfarria eta abeslariak aurrera! Hau da egin ederra, mila txorie kanta, zauri ederregina, besoa zuri ditizit bara, baratze banai dezitegir,
ame sekreti enekilon, liliak egin jautzi ederrenetan, mila kolorez dantzan bihotzetan. Gau ez da sakonetik, jeikitzen naiz ostirik, bihotza hain tristerik, usuitaz berante ziturik, baratze banai deizitegi, ame sekretien ekelan, liliak egin jautzi ederrenetan, mila kolorez dantzan bihotzetan. Karroza bat hor dugu, kanpoan gure aide, ez gala boro denbora, izkoreitako amodioa, baratze banai deizitegi, ame sekretien ekelan, liliak egin jautzi ederrenetan, mila kolorez dantzan bihotzetan. Maitarzun berriari, ilargiak diargi, emanen deiziazki, guk elkar maita dezagun beti, baratze banai dezitegin, ame sekretien ekelan, liliak egin jautzi ederrenetan, mila kolorez dantzan bihotzetan, mila kolorez dantzan bihotzetan. Ardanbera fanfarrea eta abeslari lagunak, mila esker guztiei eta Euskal Herria Irratian orain bestelako mezuak ordu baterako 20 minutu falta direnean. San Francisco plazatik ari gara zuzenean. San Fermintza saioan zuten ari zara, Euskal Herria Irratia zuzenean, San Francisco plazatik ari gara San Fermin hauetan, FM-ko 98.3an ere aurki gaitzakezu eta euskalherria.eus webgunean. Plazan ari garela esan dugu eta zuzen ere plazako txoko batean hortxare iraumeak jolasean margoarekin, egurrarekin, gariarekin eta naturatik ateratako material askorekin. Zergatik? Lastotan kooperatibak antolatutako sormen ekintza bat egiten ari direlako. Eta hori esplikatzeko gurekin da Nerea Espartza Lastotan kooperatibako kidea. Egunon, Nerea? Egunon, saioa. Zer moduz? Oso ondo. Hemen gure 3. tailera gabiltze aritzen, unkitzen etengabe sekula aukera daukagu guztiok naiz eta askotan zeman bidea sortzeko... Zer egiten ari da zehazki? Esan dugu sortzen ari direla, baina zer da sortzen dutena? Gaurko proposamena goixekoa, zen arratsaldean beste zaio daukagu arratsaldeko 6etan, da mandala sortzea. Proposamena da, ea modu batez eta zorkuntza lagun izaten, erakarri ditzakegun San Fermin jaietara nahi dugun energia onak, beroak, eta maitagarriak. Eta proposamen horretan, ariten ari dira gehiago edo gehienez direnak aurrak dira,
baina adin guztietako pertsonetako da. dezakete. Bai. Kontu batzuetan aurrek oraindik ez dute sorkuntza horren mugatua eta gehiago ausartzen diralako gauzekin ez da, eta helduok ordea bauzkago askoz muga gehiago. Bai, egia dela sortu baino lehenago motxilan kargatutako gauz batzuk utzi behar ditugu bazterrean, batzu gutxinaka eta aitzakia amak eta aitak izaten animatzen ari gutxinaka, baina joango gara, beldurrik ez, ematen ari gara urratsarekin konformatzen gara, hurrengoa izango da handiago eta kitxo. Esan dugu zetaier egiten ari zareten orain txe bertan, baina pentsatzu gero ere arratsaldean bauzuela beste bat, ez dakit horretan zer eginen duzuen? Arratsaldeko proposamena diat txorimaloak egitea. Goizean energia honeak erakartzea da proposamena mandelen bitartez, eta arratsaldean baztertzea nahi ez dugun guzti hori da, sakarra, txorimalo batzuek eginen duzu, esan dugu materiala naturala dela, ze materialaekin aritzen zareten erea? Batez ere hori naturan topatzen dituguna, frutu ezberdinak, garagar, loreak, adarrak, toki ezberdinetan topatutakoa, beste lagun batzuk eskainitakoak, gaurko mandalak abiatzeko gurpilak erabiltzen ari ditugu. Bizikleta gurpilak. Hori da, bizikleta gurpilak, bai, eta zurezko trontzak ere, hori, topatzen dugun guztia erabilgarria da. Hori da, aprobetxatzen duzu. Hori da, guk ez dugu oztopoak jartzen, hori buelta mateko. Edo zer da baliogarri sorkuntzarako. Edo zein gauza, eta birziklatzen dugu baitare materiala, arratsaldean gehien bat erabiliko ditugu baitare, askotan erabiltzen ditugu plastikozko botillak, eta xakuak, eta barrekoak. Hau aurren plaza da, eta zuzenera aurren programazioan zuek duzue pixu handiena, zenbat egunetan egon zarete? Hau hirugarrena da? Hau hirugarrena, zortzian egon ginen goizean, sekulartelan ederra, emakumea eta jaietan parte hartzea izan zen gaia, eta horren inguruan artelan kolektiboaren proposamena zen zuaitz bat, sekula polita Facebooken gaude, eta horretan, irudiak badaude, 10ean egon ginen arratzaldean, gaia zen Euskara eta San Ferminak, eta egin genuen hemen lastoz egindako kuadro marko bat, eta horrez abiatu, Juan Aberaster, eta baita ere Facebooken aukera daukazue ikusteko, eta hori da. Osongi, azalduko dugu bukatzeko Lastotan kooperatiba zer den, zein den orokorren egiten duzuen lana, izan ere oraintxe San Ferminetan hau egiten nahi zaite, baina eskoz proiektu integralagoa da. Bai, gu Lastotan kooperatibako kideak emakumea gara, eta gure helburu bada elkarbizitzaren laborategia sortzea horretarako. Elkarbizitza laborategia. Bai, hori da, elkarbizitza laborategia, eta horretarako alokatu dugu Madalena osoan txoko bat. Horretan, gabiltz, kostatuko zaigu espazio hori martxan jartzean, eta bitxartean bagoaz jendea dagoen tokira, zormen ekintxez aitzakiaz edo sexualitate programak, ondarea, natura, horiek dira gure ardatzak, eta horretan gabiltz saiatzen espazio integralak sortzen. Osongi, animo asko espazio integral horiek sortzeko, eta bukatzeko nahi duen horrek nun topatu dezake Lastotan kooperatiba? Facebooken aipatuzu badagoela? Bai, oraindik webguneaz daukagu, asmoa daukagu den bitarten joatea forma ematen, baina Facebooken gaur egun da modu honena, eta daukagu baita ere korreo, gure korreo da lastotan@gmail.com, horretan kontaktu izateko eta listo. Hori da, animo proiektu honekin, hartu jozu berriz tartea zuen tailerrari, izan ere atera zaitundik azkeneko momentuan harrapatuta, eta mila esker gurean izateagatik. Mila esker zuri zaioa, eta Euskal Herria Irratiari esker mila, eta eutxi gogor eta goxo.
San Fermintza saio egiten ari gara, Euskal Herri Irratian zuzenan San Francisco plazatik, herri San Ferminen gunetik eta begiratzen ari gara jaiak dauzkan alderdi ezberdinei ertz guztiei tiraka. Eta horietako beste bat, hain zuzen ere, gure lanbidearekin lotutakoa kazetaritza. Horregatik nire ondoan esegita dago Iker Tubia Berria Egunkariko kazetari handi askotan gurekin kolaboratzen duena eta San Ferminetan ezinbestean ere hemen dagoena. Egunon Iker eta ongi etorri. Egunon, zer moduz San Ferminak? San Ferminak nahiko ongi egia esan beti oreka horretan, ez? Kazetariok bili behar dugu lanean eta... Lanean eta parrandan. Oreka zail hortan, langile guztion oreka horretan. Baina bai, egia esan honengoz ongi. Atzo parranda handia egin nuen eta gaur nahiko aurpegi hona dudala uste dut orduan nahiko ongi. Esan dugu Berri Egunkarian aritzen zarela eta egitezu sekzio berezi bat Indarra Lagun deitzen da, azkeneko horrian dago eta humorez behitzen diozu gaurkotasunari, San Ferminei, Star Warsen edo ez dakit osan ginola deskribatu estetika hori, pentsatu denena izaten dela zuk zeu deskribatzea. Bai, aurten erabaki dugu hori, ez? Aurten hartu dugun gaia Star Wars izan da, batez ere... Zu Jedi bat zara edo... Bai, ez dakit ni naizen edo beste bat, edo horra gertzen ez mozorraturik. Horra gertzen den pertsona hori, pertsonaia hori. Eta, pixka bat hori pentsatu genuen, aurten herri bestek bultzada izan behar dutelako, ez? Hemen dagoen gunea da horren adierazgarri, eta aurten Star Warsek aurkeztu den pelikula ere, indarra esnatu dela dio izenburuan, eta orduan pixka bat hortik tiraka herri bestak esnatu direla eta Star Warsekin nahi dugu. Eta nola da Iker, San Ferminetan lan egitea, aztorutan sartzen zara, zer moduz daramazu bestondoa baldin eta badaukazu bulegoan zaudenean, nolakoa da esperientzia hori? Egia esan nik nahiko ordutegi malgoa daukat eta gainera ez dudanez ekitaldi zehatzik kubritu behar, horrek ematen dit aukera, adibidez, dantza egin behar baldin badut egunen batean dantza egiteko, edo egunen batean jotzera atera behar badut ateratzeko, eta, pixko bat dantzaria ere bazara. Hori da. Eta bestelako San Ferminetan beraz egituzu dantza, lana, parranda, bestelakorik ere? 13an daukagu kontzertua San Jose plazan, orduan hori ere, musika pixka bat. Kontzertua ze talderekin, Iker? Ostatu ibiltariarekin. Hori da, horretan ere ibiltzen zara, bazara ertz askotariko gizona. Eta San Ferminetan ertz guzti horiek elkarrukitzen dute eta aprobetxatu behar da. Esan dugu Iker Tubia kazetariarekin gaudela eta Iker galdera, nola ateratzaio dira San Ferminetan urtero izaten diren gauza biei, txupinazoa lertu da festa titularra, nik uste dut izan daitekela munduan gehien desgastatu duguna, nola kubritu, ere ezberdin batean eta xarma aurkitzen, jada 15.000 aldiz kontatu ditugun gauzei. Uste dut oso zaila dela eta askotan erortzen garela betiko horretan, ez, marmotaren egunean, eta... Ez da erraza, ez da batere erraza aurkitzea zerbait ezberdina urtero berdina diren ekitaldietan. Bai, eta nik ere azken horrian ere batzutan sumatzen dute, batzutan ideiak errepikatu egiten direla, baina, azkenean pixko bat, imaginazio pixko batekin ez, beti, eta bestan murgilduta, nik uste... Lortzen da azkenean. Lortu daitekela. Eta azken galdera bat, Iker, zoritxarrez, beste behin San Ferminetan, sexu erasoen inguruan hitz egin behar dugu, indarkeria sexista berriz ere presente egon da. Kazetari bezala nolakoa da, alako gaiekin lan egitea, beti lazgarria da eta gogorra da, baina zu nola bizitzen duzu? Nik batez ere bizi dudan apenaz eta morruz da beste lankideek duten jarrera, ez? Gogoan dut lehenbiziko erasoa gertatu ondoren, Antena 3ek adibidez, bere Twitterren argazki bat jarri zuela, bi emakume gazte zeuden atari batean, eta, antza mozkor egonen ziren, eta beraz, modu zeharka Antena 3ek ematen zuen... Zein leporatzen dioten, ez da, ze pertsona jartzuzu. Ikusi du, nunen ere bai ustut El Mundo izan zela, jartzen zituen neskak kamiseta gabe, eta gero bortxaketen inguruan hitz egiten zuen, hor argi eta garbi geratzen da zeinengan jartzen duten fokoa. Niri egia esan pena eman zidan, gero kubritu behar izan nuen lehenbiziko kontzentra hori, eta han zuzenekoa egin zuten Antena 3ekoek, eta pena pixka bat sentitu nuen, ze
gogoa eman zidan, baina, bueno, zuzeneko antzuden, eta nik alde egin nuen, galdetzeko ez, haiek, antzuden bi kazetariek, kamarak eta beste kazetariak, ze pentsatzen zuten? Garaia erabideek ere daukaten ardura ardezaten noizbait eta alako gaiei adarretatik heltzeko eta ez zeharka egiten duten bezala eta arduraz. Eta beste batzuek, ardura gabeki, seguruenik ez intentzio txarrarekin, baina gaizki ere, etengabe ez, ustezko eraso ez hitz egiten dute, eta gero, gainera ez... Erasoa ez da ustezkoa, erasotzailea bai, baina erasoa gertatu egin da. Hori da, eta gero, edabide horiek ez, kanpainak egiten dituzte San Ferminetan erasorik ez egoteko ez, orduan horrek ere pixka eta morrua ematen du. Politikoki zuzena den garai horretan bizi garenez, ematen du dena daudela indarkeria matxistaren kontra, beste kontu bada ordea nola jokatzen dugun. Eta hori ikusten da egitan zuek behintzat, baduzue berrian bertan genero perspektiba feminista, eta nahiko lanketa handia ez da, Iker? Bai, eta estilo liburuan ere oso argi daude kontzeptu guzti hauek, eta beraz ez dago, akatsak egin daitezke noski, baina gauzak lehenagotik zehazten badira, hobeki egin daiteke lana. Hore, eskertzekoa da, edabideen artean ere alakoak egotea eta zaintza gai honen aurrean ardura berezia daukaten edabideak aurkitu alizatea. Plazer bat izan da, Iker, zurekin egotea, zure kazetari perspektibaz gozatu alizatea eta zure analizia entzutea. Orain bakarrik geratzen zaigu, jakitea, falta festak badauzka 3 egun pasatzeko. Ze plan dauzkazu, Iker? Hau ja era pertsonalagoan, ezakit zein izan den zure atxaldeko agendan dagoen plana. Gaur ez dakit, gaur improvisatuko dut zerbait, bihar lehen esan dudan bezala San Jose plazara hurbilduko naiz jotzera, eta 14an dena eman, 15ean oporrak hartzen ditut beti, eta 14an niretzako da egunik onena. Egun onena, ez da, kamariroen eguna izaten da, ostatutan lanean egoten den eguna. Langileen eguna, esaten dugu. Langileen eguna, hori da, ustaiak 14 badu xarma hori. Mila esker gurean izateagatik Ikertu Bia berri egunkariko kazetaria, plazer bada betire. Mila esker zuei. Ongi segi, aio. Aio. Euskal Herria irratiaren sintonian jarraitzen duzu entzule, ordu bata eta 4 minutu dira San Francisco plazatik. Zuzenean ari gara, San Fermintza saioa egiten, musika eta hitza uztartzen eta festa hauetan jatekoa bada hainbat tokitan, baita ere lakatxoperian. Aurtengo San Ferminetan kalitaterik handiena, Atarrabiako lakatxoperia jatetxean daukazu, hamaiketakoak, bazkariak, afariak, kalitatezko produktuak, bertako produktuak, Nafarroako aratxea, esate baterako, pikillo piperrak, edota etxeko ardoak eta kriantzak, oberenak izanen dituzu zure zain katxopoa. Horixe, gure berezitasuna katxopoa, Nafarroako aratxearen 50 zentimetroko luzera duen xerra gutizia goxoz, betea gainera, patata frijitua, pikillo eta piperrekin esan dugun bezalaxe. Lakatxoperia, Atarrabian, eta bestelako kontuekin segituko dugu aurrera. Gaur dugu San Ferminetako 7. eguna, azken 3. uztailak 12 ditu, eta egitarau ofizialean zaharren eguna da, eta urteetan aurrera dijoazen gazte bi ditugu gure artean. Karmele Galartza, egunon? Egunon, entzuten ari zareten guztiei. Eta irrintzi bat hasteko ez? Gaur esan diazu abotsa urratuta daukazula. Nik uste dut, igual obedela zentzutea. Nahi duzute prueba egitea? Prueba eginen dugu agian edo bukaerarako utziko dugu. Nahi duzun bezala. Bueno, ¡Hora San Fermín! Bueno, eskerrak gaizki zenuela abotsa, Pues oso txarra daukat, barkatu. Bueno, ederra eta bikaina izan da, eta bukaeran beste bat eskatuko dizugu alba da bintzat. Luis Igeltz, egunon eta ongi etorri zuri ere?
Bueno, a ver, on eta off, bai orain? Ez dakit ongi entzuten den, mikrofono honetatik, oraintxe bertan bai, mikrofono grisa daukagu. A ver, bai. Luis Miguel, orain bai, orain Julio Iglesias ematen duzu, Julio Iglesias ematen duzula orain. Bai, Julio Iglesias, bai, seguro. Kantatzen hasten naiz, orduen ja itzaliko da Julio Iglesias. Ez hasi kantatzen, Luis. Ez. Baina badakit tarteka eta afari giroan eta kantatzen duzula. Bai, klaro, bestearen arrimoan beti kantatzen da. Nun dago belarretan gure beleko hartzaina. Mendieganetan gora. Bai, oso ongi. Bueno, haizu, nola ikusten dituzue San Ferminak? Zu larraundarra zara, oso kerrezpanago derizkoa, ez da, Karmele? Bai, oderizkorra. Aezkoan bizi zara, Ariben, oso kerrezpanago. Baina San Ferminak asko maite dituzu, ez da? Bai, oso maite ditut. Direlako nik uste dut munduko jaio oberenetakoak. Hemen, oraintxe bertan, ziur badagoela, ja mundu guzietatik, alderdi guzietako jendea. Da urten, sekulan baino parranderagoan nago. San Fermin guztiak Iruñan daramatzat. Beraz, 7 egun daramatzazu Iruñean, eta nola bizi dituzu festa, kontaidazu? Ba oso gustora. Txupinazo egunean, ikusi genuen txupinazoa balkoi batetik, gero joan ginen presoen txupinazora, han izugarrizko giroa zegoen, irrintzi batzu pota ginu zen, gero bazkaria, eta gero berriz, juerga. Eta hola ese daramazkagu, eguna joan eta eguna etorri, hemen giro izugarri ona dago, eta apuntatzen bazara, pasatu dezakezu aiz ederki. Luis Igeltz, nik uste dut zu formalagoa zarela eta mezan ere egongo zinela San Ferminetan. Hala alda? Bueno, formalagoa ez naiz izango, baina mezan ere enitzen egon San Ferminetan. Etortzen naiz, baina uste dut San Ferminan pesta bezala bizitzen ditut. Eta prozesioak eta mesak alde batera uzten ditut. Hori galdetu behar nizun, prozesioan ez da ere? Bueno, prozesioan, bai, baina ez hor txintxo, fededune bezala San Ferminei horrea egiten, baizik hor herriarekin, prozesioa, arzobispoak agintean daudena pasatzen diren garaien, egiten zaioten alde batetiken garrasia eta bestetik ongi etorria, hori biltzen, herriarekin hasita. Hori bai, hori oso gustora pasatzen dugu. Eta zuk hartzapezpikuari txalo edo oiu egiten diozu? Nik ez txalo eta ez oiu, ematen dit nazka. Ez dut, ez dakit, apaizpikua ikusi hor horrelako parafernalian sartuta, eta ez dut, horrek nazka ematen dit. Bueno, eta kontaidazu, Karmele, San Ferminetan zer da maiteen duzun unea, momentikoa, zurea? Egia esan, egunero momentu desberdinak dira. Erran genuen bezala, txupinazo ofiziala, presoen txupinazoa, gero kantuzeko bazkaria, presoen aldeko bazkaria, eta, nik uste dut San Ferminak bakarrik ez dela juerga. Baita ere da, urte guztiko errebindikazio bat hemen gauza eskotan. Aurten ere 2 konzentrazio izan dira, eta konzentrazioetan ere parte hartu dugu denok, gehienak, eta San Ferminetako momentu berezi bat, gaur daukat momentu oso polita. Etorri dira nire bilobak Orbaizetatik, 4 bilobak, eta beraiekin orain joan behar nitzen, gigantekin eta euskeraz nola esaten. Bai, erraldoiekin, ez da, eta kilikiekin eta bestelakoekin. Erraldoiekin eta oso gustora pasatuko dugu eguna beraiekin. Ziur barraketara ere bueltatxo bat egin beharko dugula, gaur. Eta gustora gainera. Zuri ere tokatzen zaizu, familiako txikienekin ibiltzea,
Aitonarena egitea Luis Igelz? Bueno, denbora batean tokatu zitzaidan, baina orain ja beraien gurasoak berak arduratzen dire ekartzez eta beraiekin ibiltzea. Denbora batean nire umea txikia zirela eta bilobakin eta 7 aurrekin etorri izan du naiz bakarri San Ferminetara. 7 aurrekin. Eta ez nuen ale bat ere galdu. Denak nirekin ibili nituen eta esaten zidaten bildurrea aurretiken aber galtzen den horbait eta lasai, eta nirekin ibili ziren egun guztian. Bueno, Luis Igelz, San Ferminetan zure momentikoa, zein da maite duzun unetxo hori? Bueno, unetxoa ez dakit alde batetik gehiena maite dutena da egiten dugun gosaria San Fermin egunean, lagun tartean egiten dugu eta maiz elkartzerik ez dugu izaten behar bada eta orduen San Fermin egunean egiten dugu gosaria eta orduen gosari hortan izugarri gozatzen dut. Eta gero ja gosari hortatiken ja pasatzen gara prozesiora eta hor, une hori egiten zait oso polita eta alaia eta batez ere ez dakit jendearen partetik eta ikusten da zer erantzuna ematen duen errealitate bati eta ohituera bati eta hor oso momentu ona iruditzen zait. Oso ongi, San Francisco plazan zaude gaur Karmele Galartza oholtza baten gainean eta aurrekoan ere oso kerrezpanago oholtza baten gainean egotekoa zinen norekin eta Latxula Potrarekin hain zuzen ere? Pues bai, begira. Haze bikotea egiten duzuen, ez da? Izugarria, egin behar genuen, baino... El duo Bakara. Pues egia, deitu zidanean, bere kontzertuan, Fueron Parantzan botako nuen irrintzia Txula Potrarekin, asko poztu nintzen, sekulan ez nuen izan nolako aukerarik, eta afonika gelditu nintzen, eta ezin izan nuen bota. Baina errantzidan berak, urrungo kontzertu batean botako genuela eta botako dugu. Eta botako duguna, segidan, bigarrena, bai, eskainiko diguzu, azkeneko irrintzia musika honen gainera. Hori, musikarekin gainera, Hori da, nahi duzunean, Karmele Galartza, zure irrintzia gozatzeko pres gaude. Bueno, festa hon batzuk igaro denok, eta nik aur irrintzi izan dizuet, naiz aiz txarra botako duela, hor norbait balen bazaudete irrintzilaria igo onera. Oso ongi, primeran, bikain, Luis Igelz, zer iruditu zaizu? Zuk eta biok hobe ez genuen eginen, ez da? Igual Luisek botatzen du hobea, Baina begiratu, ez nuen fitxaje txarra egin, Ez. Osasunako zuzendariak olako fitxajeak egiten baditute, datorren urtean seguro igoko direla ja Europako mailara. Oso ongi. Bueno, pareja, bikote, nahi duzuen arte eta gozatu festaz, oraindik ere 58 ordu ditugulako aurretik, San Fermin onak pasa. Bueno, eta gora Euskal Herri irratia! Hori da, gora. Nahi duzuen arte, ungizan. Bestelako mezuak orain, eta alkate jauna jasoko hartuko dugu segidan. Joseba Ziron jauna. Eta 16 minutu dira, zuzenean jarraitzen dugu Euskal Herria Irratiaren sintonian, Xaloa Telebistarekin ere elkarlanean ari gara, eta segidan hartuko duguna gurean, Iruñeko alkatea edo auzapeza, nola duzu nahiago? Ez dakit, niri auzapeza asko gustatzen zait, alkatea, bueno da, normalean erabiltzen duguna, baina auzapeza badu beste... Baina doinu klasikoa, ez da? Dotoreagoa da, igual, ez, Joseba? Dotoreagoa, eta batez ere bestaldeko guztiek esate dute horrela, ez? Auzapeza, eta gustatzen zait. Bueno, eta Joseba Ziron, oso itxura ona ekarri duzu, ez duzu ekarri zure Polo Verde Pamplona, klasikoa? Benetan.
Badaukat baino gehiago, ez da beti bera. Bai, nik hori egia da, urritik, apiriletik urrira ez dut besterik erabiltzen, hori ere egia da. Oso ongi. Aizu, nola bizi dituzu San Ferminak? 7. eguna gaur, uztailaren 12 eta 3 egun besterik ez, amaitzeko gasolinarekin iritsi zara? Bai, gasolinarekin bai, hombre, beti justu, ez duzu denborarik deskantzatzeko, agenda oso estu dago, eta ia orduero badago zerbait, beraz, ez duzu tarterik deskantzatzeko ez da ere, eta gero, batetik bestera beti korrika beti berandu, bueno, ze kontatu behar duzuei. Eta parrandarako tarterik bauzi, osea, lana bai, baina gero festa ere baldaukazu. Gutxi, aurten egia esan da, hasi nintzen San Ferminak nahiko flojo, osasun aldetik, eta galdu nituen horre aukera batzuk, eta orain egia da, bakarrik zezenetara, behin bakarri joan naiz lagunekin, bestea dena da, lana, ez, gustora egiten den lana, hori beti esaten dut, Iruñan, San Ferminetan alkate izatea da, hori da Kristoren privilegioa, ikuste dituzu gauza zoragarriak, claro, gauza eta momentiko asko, esaten den bezala, baina lanerako aukera besterik ez dut. Bakarri txupinazoa jaurtitzea gelditzen zaizu, ez da? Bueno, ez pentsa, 80 urte dituzunean agian... Nire txupinazoa izan nuen bere garaian, nahiko personalizatua gainera, ekainaren 13an. Kargoa hartu zenuen egunean bertan? Hori da. Eta horra esetu ziren nire behar guztiak. Orain, beti ez dut botako txupinazoa, baina egongo naiz gutxienez 4 urtez txupinazoa botako duenaren ondo-ondoan, ez? Eta hori da beste privilegio bat. Joseba, aritu gara zer moduz San Ferminak kontatzen erarin batean, baina festa hauek zoritxarrez badaukate alde ilunago bat ere, eraso sexista asko egon dira, asko salatu dira, eta erantzuna ere herritarren partetik handia izan da. Ze balorazio egiten duzu Iruñeko udaletik? Bueno, nik balorazioak orain eta aukera dagoela, gustatuko litzaideke poliki, ez? Batetik, azpimarratu nahiko nuke, hemen Iruñan bizi garenok badakigu Iruña parametro, ez dakit, estandarrekin hiri segurua dela, ez? Eta hori ere aldarrikatu nahi dut, ez? San Ferminak festa bezala ere parametro ezberdin horietan ere festa nahiko seguruak direla, baina hemen problema ez da hiriarena edo festa hauena baizik eta gizartearena. Badago gizartean, ez? Zerbait, eragozten duela adibidez, gure inguruan bizi den biztanleriaren erdia, 50% kalera ateratzeko impostu berezi bat ordaindu behar duela, ez? Inseguridadetan eta beldurretan impostu berezi bat. Eta horrekin amaitu nahi dugu. Jendeak esan du nahikoa dela, bi arratsaldetan, enparantzak bete dira, jendearen haserrearekin, eta nik esango nuke jendeak erabaki duela bere udala jarri behar duela borruka honen abanguardian. Eta hortan egongo gara. Salatzeko batez ere eta helarazteko argi eta garbi, orain gertatzen diren gauzak direla lehen gertatzen ziren berberak, baina salatu gabe. Eta orain salatzen ari dela. Jendeak eta batez ere biktimak ari direla behingoz nahikoa dela. Eta, eta nik beti esaten dudana, ez? Aurreko egunean emakume batek bortxaketa jasan eta gero erabaki zuen, segurazki zalantzak eta beldurrak eta haserreak pasa ondoren salatu behar zuela, eta horri esker badira 5 pertsona atxilotuak. Eta bestela kalean egongo zirela, bortxaketa gehiago egiteko. Hori da notizia txarraren barruan alde positiboena, ez? Jendean oso nazkaturik dagoela honekin, bukatu behar dugula honekin. Esan duzu Iruñeko udala lanean dagoela horren kontra, San Ferminak berdintasunean programa badaukazue, ze urratxe eman daitezke honekin bukatzeko, bakiz galdera zaila dela, baino zertan ari zarete behintzat momentuz lanean? Hombre, nik uste arazo honen soluzioa etorriko dela batez ere, hemen ere berriro bateatzen da barruan dudan irakaslea, edukazioarekin, ez? Pentsatzen dut, pentsa, ez? 5 pertsona iristen dira Iruñera, gau bat pasatzera, eta erabakitzen dute momentu batetan emakume bati eraso bat egin behar diotela. 5 daude, eta horietako bakar bat ere ez da kapaza izan esateko ez, hau ez. Hori da benetan kezkagarriena, ez? Eta hori bideratzen da, hori ez da soluzionatzen polizia gehiago jarriz, edo alkatea egunero telebistan agertuz, edo kamara gehiago kalean jarriz. Hori bideratuko da benetan
benetan edukazioarekin, eta hori badakizue bitokitan egiten da, familian eta eskolan. Hortik aurrera, bitartean, hori gertatzen den bitartean, guk jarriko dugu gure alde, gure partetik, ahal dugun guztia, esaten dizun bezala, erabaki bat hartu dugulako, eta erabaki hori da abanguardian jartzea. Egun horretan, hori gertatu eta gero, emakume horrek salatu izan ez balu, segurazki orain estadistika askoz ere politago izango genuke. Baina kalean, 5 bortxatzaile gehiago egongo ziren. Eta hori da, ekidin duguna behingoz. Azpimarratzekoa da ere, mugimendu feministak bide horretan egin duen lana eta egin duen kontzientziazio bidea. Izan ere, bide lagun izan duzu Iruñeko udalean ere, eragile ezberdinekin aritu zarete elkarlanean, eta importantea da, azpimarratza ere, herri eragileekin egindako lan hori. Funtsezkoa da, ez? Haiek dira urtean zehar egunero afera honetan lanean ari direnak, eta guk noski gure borondatea, ezin da beste modurik egin, gure borondatea da beraiekin aritzea eta beraiekin lanean jarraitzea. Haiek dira gehien ezagutzen dutenak, haiek erakusten digute bidea, eta guk bide horretatik jarraituko dugu, esaten diguten bidetik. Alde horretatik, ahots bakarra, ahots bateratua dugu haiek eta guk. San Ferminak berdintasunean lantzen ari zarete urte osoan zehar, eta San Ferminen jai eredua ere lantzen ari zarete kargua hartu zenutenetik bertatik, ez da? Ekainak 13, 2015koa, iazkoa izan zen, kargua hartu zenuten eguna, eta San Fermin horiek gainera etorri zitzaizkizuen, eta ura prestatuta etorri zitzaizuen, ez da? Aldatzeko aukera hundirik ezenuten izan, zer nolako aldaketa ikusten duzu aurten? Zer nolako giroa argazkia, esate baterako holtza honetatik ikusten duzuna gaur, ez da? Bai, adibidez, hombre, nik esango nuke aldaketa sakonak ezarri izan direla programazioetan, kontzertuetan, hainbat ekitalditan, bueno, hainbat ekimenetan ere, bueno, en fin, ezberdinak, baina batez ere jaigunetan, ez, noski baietz, baina batez ere nik esango nuke aldaketa handiena dela, hasi garela berriro, San Ferminek izan zuten eta inoiz galdu behar ez zuten izaera parte hartzailea berreskuratzeko. Hemen San Ferminak hasten dira prestatzen uztailaren 15ean, egiten dugun balantzearekin urrengorako aldaketak ezartzen proposatzen hasten gara, eta horretan ikuste aurten San Ferminetako mahaietan, mahai nagusian, baita berdintasun mahaian, entzierroaren mahaian, kaleko programazioaren mahaian, eta bar, jendea lanean egon da, eta udalak azken finean jaso izan ditu kolektiboek eta elkarteek egindako proposamenak. Mundu guztia geratu da, oso ikusgarria eta oso mediatikoa delako Txupinazoaren kasuarekin, ez? Lehenengo aldiz, segurezki Iruñaren historian, Txupinazoa bete duelako jendeak nahi izan duen pertsona. Eta hori oso importantea da. Baina hori azken finean da elementu bat, igual ikusgarriena, baina beste elementu bat da. Guk beraiekin eztabaidatu ditugu jaiguneak, programazioa, musika taldeak etorriko ziren, eta bar. Eta pentsatzen dut horretan bai, udalaren papera izan behar dela, hori ez, facilitadorearena, ez? Oda gauzak errazteko eta bidratzeko kudeatzaile besterik ez. Eta protagonismo hartu behar dute, eta fera guztietan bezala, kalean, lanean, ari direnena. Esan daiteke, transizio urte batean gaudela, 2016 honetan, festa eredua gehiago mamitzeko asmoa daukazuela, eta ikusten ari giren jaigune berezia hauek, eta aurrera eginen dutela, beste modu batera antolatu nahi duzuela, elkarlana duzuena herri mugimenduekin. Zein da zuen asmoa? Bueno, gure asmoa honetan ere, baina benetazke horrela delako, da beraiekin lanean jarraitzea. Esan nahi dut, aurten eredu hau izan dugu, orain pentsatzen dut baloratzeko momentua iritsiko dela, ikusiko dugu ze aldaketak eta ze hobekuntza hildoak, esaten den bezala, ez harri behar ditugun, baina dudari gabe hasi gara bide batetan eta bide hori ez dugu utziko, ez? Guretzat oso importantea da, urtero eta orain dela gainera urte asko, jai parte hartzaile batzuen alde, hori rebindikatuz eta lanean ari egon direnen iritzia jasotzea. Guk beraiekin egin dugulan, haiek direlako azken finean gure begiak eta gure hankak. Joseba, beste galdera bat, gai nagusia eta urtengo San Ferminetan presente egon dena euskera
entzun izan dugu Willis Drummond Euskaraz Foruen plazan, entzun ditugu bertso saioak Sarasate pasealekuan. Pentsatzen dut hizkuntzak ere hartu duela beste tarte bat eta Iruñeko udaletik hor ere begirada jarri duzuela. Bai, bueno, hori programazioan, lehen aipatzen genuen programazioa ze talde etorriko ziren eta ze ekitaldi egongo ziren, horretan perspektiba anitz hori ezartzen saiatu gara, ez? Hau da, batetik generoren perspektiba ezarriz, hori guretzat oso importantea da, emakumeari ere, dagokion tokia errespetatzea eta visualizatzea, eta gero noski, baita ere, anitzak gara hizkuntzari dagokionez, ez? Iruña, nekatzen naiz esateaz, bi hizkuntza dituen hiria da. Eta bi hizkuntzetarako tokia badago. Bi hizkuntzak guretzat importanteak dira, erdera noski baietz, eta euskara baita. Eta hori islatu behar da, Sanferminetan, Sanferminak eta jaiak gizartearen isla besterik ez direlako. Eta euskara zenbaitetan zaila egiten zaie ez dakiten entzat, ez da? Esate baterako, eltulik nahiko zailtasun izan zituen Zuziria pizterakoan, baina aholkulari linguistiko aparta zeukan ondoan, ez da? Bai, sartu baino lehen, galdetu nien bitan edo hirutan. Zemu zaude, ongi zaude, lasai zaude, eta bai, esaten zuen, oso lasai nago, guztetzegoela horren lasai. Eta gero esan zidan, badaukat, euskarazkoarekin badaukat arazo bat hitz batekin, azkar, deduzitu nuen, iruindarrak zela, ez gau, gora Sanfermin, en fin, hori ikusiko ez banu ez nintzen alkate izango. Eta orduan, lasai esan nion, atazkatu egiten batzara nik esango dizut. Gau, alaxea gertatu zen, ez? Hasi zen irun, Fuenterrabia, no seke, eta... Bideratu zenuen azkenean. Iruindarrak! Eta iruindarrak entzun esan zuen gainera ozenki eta indartsu. Bueno, atzera egiten ari gara Sanferminetan, eta txupinazoaren egun horretan bertan, ez da? Balkoian Tuli eta zu, eta ikusi genuena 5. masta eta utzik, ez da? Ez da posible izan aldaketaren urte honetan parlamentuan lege bat, ikurren legea aurrera ateratzea, ez da? Bueno, hori da, dugun ez dakit ez, puntu beltz hori bihotzean. Bai, iaz uste genuen momentu honetarako ja hori bideratua egongo zela, ez da posiblea izan. Nik egia esan da, nire buruari galdetzen diot nola den posible urtebete batean ez dut esaten beste lege bat eraikitzeko posibilitatea, baina bai behintzat dagoen hori kentzeko garaia, nola ez den egon, ez? Hauteskunde bi egon dira, ez da? Segurazki, ez? Alakoak gertatzen dira. Eta, azken finean, hasieratik esan dugu hori dela gure inguruan dagoen lege sektario eta injustua, erditua bakarrik persegitzeko ikurrina Nafarroa osoan, nik espero dut datorren urterako behingoz hori bideratua egongo dela, eta gainera publikoki enplazamendu hori egin nahi dut. Bitartean, eta Iruñeko jaietan, 5. mastarekin irudikatu nahi izan genuen, Iruña, eta naiz eta batzuk oraindik ulertu ez, Iruña hiri anitza dela. Eta aniztasun hori nola ikusten den balkoietan eta kalean atoki guztietan, Iruñeko udaletxeko fatxadan ere, aurrekaldean ere, islatu behartzen. Gero ere, prozesioa hurrengo egunean, ez da? 7 eta festa laiko batzuen aldeko apustu egiten dute zenbaitek, baina zuek erabaki duzue bertan egotea, ez da? Bai, nik uste, eta gainera da gogoeta bat edozeinek egin dezakena, prozesiora joaten den mundu guztia ez doa bakarrik afera erlijiosoengatik. Jende asko eta asko kalean dagoena eta gero, mezatan eta parte hartzen ez duena. Hor ateratzen da hiria, cuerpo de ciudad, esaten den bezala, eta hor ikusten dira gauza pilo bat. Santua bera, baina baita ere, dantzariak eta erraldoiak eta kilikiak eta bar. Eta orduan, pentsatzen dut horretan egon gaitezkela eta egon behar dugula, gainera, ez? Gero, meza, eta hori da ezberdintasun bakarra, meza, gure ustez, utzi behatzaie sinizdu nahi. Eta horretan, Joseba, bada berezitasun bat, izan ere, jantzien arira badakigu polemika pixko egin dela, eskuin mediatikoak puztu egin zuen Spidermanen kamisetaren auzia, aurtengoan alakorik ez dugu ikusi, baina bai arautu duzuela nola joan prozesiora. Bai, hor batez ere finkatu behar ziren gauza askoz, gezurra badirudi ere, Iruña bezalako hiri batetan, nun protokoloa eta liturgia hain importantea den, eta ez bakarri Sanferminetan, urte osoan zehar ere liturgia oso importantea da,
eta falta zen protokolorako ordenantza, edo udal araudia. Eta orduan eratu dugu bat, segurazki hobetu daiteke, segurazki akatsak ditu, baina momentuz, lehenengo aldiz Iruñaren historian, badago protokolorako udal araudi bat, eta hori ere importantea zen. Josebari gara atzetik aurrea txupinazo aipatugu prozesioa, eta Germanen omenaldiari ekinen diogu orain, izan ere zuek egon zarete bertan, udal ordezkariak egon dira. Bai, noski baiet. Bueno, beti egon izan naiz, eta orain alkatetza lanetan ari naizela, egon behar nuela uste nuen, eta gainera, baita ere, pozez ikusi nuen PSN-eko zinegotziak ere egon zirela. Horrek animatzen nau, pentsatzen dut ikustarazten dut zerbait aldatzen ari dela, ez? Nik nire aldetik oso garbi daukat, eta nire kideak ere bai, esan genuen Tomas Caballeroren omenaldian egongo ginela, egon ginen Jose Luis Canorenean, egon ginen Angel Berruetarenean baita ere, eta noski egon behar genuen baita ere Germanenean. Ez dugu alde horretatik ez dugu zalantzarik. Bueno, Joseba Ziron bere txisterarekin zezenketan ere ikusi genuen. Baita, bai. Zezenak eta horren inguruan ere polemika eta galdera topikoa berriz, ezta? Zezenketak eta Sanferminak, tratu txarra animaliei. Bai, hemen segun eta zeinek galdetzen didan, batzutan esan egiten dut Iruñan entzierroa kentzea, momentu honetan, izango litzatekela, Donostian jartzea bezain, ez dakit, arraroa, ez? Hiri bakoitzak baditu bere tradizioak, eta une honetan hemen Iruñan entzierroa eta zezena, oroar, kuestionatzea, San Ferminak eta jai eredu guztia kuestionatzea litzateke, ez? Nik uste hori dela irekita egon behar den eztabaida, ongi dago gainera gizartean eztabaida hori egotea, baina pentsatzen dut horretan lidergoa ez duela instituzio batek eraman behar, are gutxiago ere. Pentsatzen dut hori ez dago gidala da niri, bitartean, alkate naizen bitartean, egongo naiz, zezenetan, dagokidan egunean, beti esaten dut, enaizela berezik taurinoa, Sanferminetan bakarrik, izan naiz, baina pentsatzen dut, orain goizegi dela, behintzat, instituzio batetik, alako, zezenen mundu bata, kuestionatzea behintzat, egunean. Kuestioa eta baldintzak eta eztabaida egon behar da gizartean. Gero ere, zure karguak behartuta, pensatzen dut, agenda beteta izanen duzula, Azerbaijango enbajadorea etorri zaizu esate baterako egun hauetan, zein da izan duzun ekitaldirik bitxiena? Konta iguzu. Venga, orain esklusiba bat. Bai, egon zen Japongo enbajadorea, egon zen, eta ikusi zuen udaletxeko balkoiaren azpian, nola zezenak japoniar bat harrapatzen zuen, eta guk esan genio horrela iaia, maten du orientala, ez? Abai, beste egiten du, abai. Eta azkenean alazen, japoniarra zen eta bertaratu zen gainera ospitalean, oso ongi. Ez, baina bitxiena, ideia bat egiteko, ez horren beteta dago agenda, ez zen atzo, adibidez, 2 hamaiketako nituen. 2 hamaiketako. Bueno, esatuko Joseba hori. 2 hamaiketako, bata 9 terditan eta beste 11 terditan. Eta moldatu zinen bietan ongi. Moldatu nintzen, batean gutxiegi jaten lehenago, ez duzu gozerik? Ez, nahiago dut gehiegi ez jan, eta gero bestera joan eta gauz, ez duzu goze gehiagirik, lehen dia, banentorrelako erdi beteta. Bueno, eta atzo gauean su artifizialak ikusi zenituen Jangoasi Mirandako terraza batetik, ezta? Bai, oso gustora, egia da, ikuskizun ikaragarria da. Garai batetan, orain dela urte batzuk galdu nituen zuziriak nire agenda personaletik, eta geroagoia seme-alabekin eta berreskuratu nuenean hori, beretan izu hartu nuen ikaragarrizko sustoa, ze aldaketa egon den horretan azken, hori ez, 20-30 urtetan. Da sekulako ikuskizuna, eta gainera urten badakizue txapeldunen txapelketa egiten ari garela, eta nik usten nabaritzen ari dela. Aurten, Iruñeko zuzirietan parte hartzen ari diren guztiak, inoiz irabazi dute txapelketa, eta beraz, horrek adierazten du sekulako maila. Festa maite duzula ere, badakigu, el baile de la alpargata, tentatuta egon zara goiz batean bertara joateko eta dantzatzeko. Alpegan nabarin zaio baietz. Nik uste dut baietz. Goiz batean joan beharko duzu. Iruñeko alkatea, guztion alkatea zarelako. El baile de la alpargata. El baile de la alpargata.
Pues el baile del perrito badago ez, Pues iaz egon nintzen, eta, bueno, ez nuen dantzatu, baina behintzat bai txokolatea eta txurroak jan. Aurten naiz hortik pasa, 2 egun falta dira, eta, bueno, ikusiko dugu agendan alpargataren bat izan daiteken. Esan dugu agenda beteta daukazula, Joseba, gaur arratsalderako adibidez, ze plan daukazu? Nuk esan behar, orain joan behar dugu, toki konkretu batetara zerbait pikatzea, eta arratsaldean banoa zezenetara peña batekin. Baina zintzaio, inori inkognitoz noalako. Vale, alegria de Iruñarekin beraz. Ez duzu asmatu. Ez dut asmatu. Bueno, 14, hortxe bertan daukagu, 3 egun besterik ez, eta gogoratu dezagon, iaz Euskaraz ere agurtu zenuelako hiria, plazan zegoen jendetza eta txistuak entzun behar izan zenituelako, ezta? Eta hori ere etzen momentu oso gozoa izan. Ez, baina hori kiroltasunez hartu behar dugu. Hemen gaude, esaten den bezala, las duras y las maduras. Guk gurea jarraituko dugu, esan nahi dut, eta lehen ere esan dut elkarrizketa honetan bertan, 2 hizkuntza ditugula eta 2 hizkuntzak egongo dira agurrean. Bateon bati ez bazaio gustatzen, badu problema bat, ez duela egin hiriaren irakurketa zuzena, hori besterik ez. Eta momenturen batetan egongo da jendea txalotzen duena eta beste batzuk txistuka hasten direnak. Pues haien eskubidea da. Horia. Oso ongi, Joseba Ziron, estimatua dago, guretzat ere tartetxo bat egin izana festa hauetan. Nahi duzun arte, ongi izan eta ongi amaitu jaiak Sanferminak. Ongi, mila esker zuei ere, eta ez ezan beste aldiz gutxi falta dela, oraindik falta dira 3 egun, aprobetxa ditzagun. Nahoritzen da, alkate Sanfermin zalea zarela, Pertsona Sanfermin zalea, alkatea ez dakite aukera gehiagirik ote duen. Mainuetako semea hain zuzen ere. Hori da, ba. Eskerrik asko gurean izateagatik. Urrengoan txurrak ekarri. Mila esker. Aio. Zuzenean eta bertan elkarrizketa, zuzeneko musika, eta zuzeneko musika horren baitan gurean dira Baobat Will Destroy Your Planet taldeko kideak, Eimar Ubereta Goena dago gurekin, eta bere kidea izena zizu galdetu? Eneko ere bai, eta haiek eskiniko digute gaur Foruen plazan izanen dira, gaueko 11:30, eta hementxe izanen dugu lagin bat entzungai haien musika entzuteko. Beraz, aurrera mutilak. Nire gana ekarri nahi zaitut, hura jaiotzen den lekura, tximistak trumoi bezala bihurtzen diren tokira. Hortzalar punta sortzen da, bien arteko eraginez, gure malko sakonak ibaitik itxasora. Gau eta egunez, eroriko ez nitzela nio. Udazkenan ostoa garraxi, gerturatuko nintzake nahi bazenuke. Baina horrela ez da somatzen, ez urjatorrik ez musurik, belarra ustelduta zizen gorpuan. Ezinean darrai, Espainak
elkartu baino lehen. Dagoen utxunera eramango zintudan, Espainiak elkartu baino lehen. Dagoen utxunera eramango zintudan, Espainiak elkartu baino lehen. Dagoen utxunera eramango zintudan, entzuten ari gara, zuzenean, eta orain bigarren kanta bat ere eskainiko digute, zein da izenburua bigarren kantarena? Igual adostu behar duzu zuen artean, nahi duzuena? Ea bada, zein da izenburua? Kaletik dantzan. Kaletik dantzan entzunen dugu orain. Lur jota nola ibiliko nintzen lasai asko kaletik, bera zintzo izango ez balitz nirekin, nik nahiago dut eta ibili gostoekin dantzan. Horrela beti nire ispiluan udazkena izango da. Bakoitzak ikusiko du non jartzen dituen oinak, zein eta nolakoak diren bere pausuak. Nolakoak diren bere pausoekin dantzan nora doaz. Kaletik dantzan, oinekin dantzan, kaletik dantzan, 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 dantzan. Nora doaz. Eskerrik asko gurean izateagatik, plazer bat izan da, gogorarazi dezagun gaur gaueko 11:00 joko duzuela Foruen plazan eta bertan izanen duela nahi duen horrek zuek entzuteko aukera. Mila esker etortzagatik. Ordu biak izateko 10 minutu besterik ez, eta bentsa jarritzen dugu, pertsona ilustreak ezagunak famatuak gurean hartzen, agurtu egin dugu alkatea, eta Leitzatik zuzenean etorri zaigun gizona, Oñatz Bengoetxea pilotaria, egunon? Kaixo, egunon. Bueno, labriten... San Ferminetan. Bueno, hirugarren aldia etortzen laugarren aldia etortzen naizela Iruñea, lehenbiziko egunen txupinazoa zeatu ginunan takonera Nafarroinezeko txosnan, eta gero ja etxera joak ginen zeitun. Gero bigarren egunen partidu jokatzea etorri ginen,
etxera joan ginen, 3. egunen partidua jokatzea eta barranda pixko atin ginen, eta 4. hontan goiz pasa eta zuekin hitzeitea. Kalean sekulako giroa Sanferminetan, baino Labriten frontoian ere ikaragarria, ezta? Egunero gainera. Bai, nik uste urtengoa berezi dela gaina. Urtero goten da Labriten oso ambiente ona, baina nik uste aurten sekule baino ambiente hobea daola, ez? Kaleko ambientea denak ikusten du, eta bueno, argi dau San Fermin oso politia izaten nahi dela beti bezala, baina frontoian kriston gazte jende pile, gogo askokin, kantari, eta ambiente paregabea. Bueno, eta zuere jokatzen ikusi zaitugu San Fermin torneoa, tradizio handiko pilota partidak ikuste ditugu San Ferminetan. Zuk bakarka, bikotean, nola jokatu izan duzu? Torneoa binaka jokatu du, eta bueno, aurretik lauterdiko txapelketa izaten da, baina bueno, hor ez nintzen aurrea joateik izan du, eta gero torneoan 2 partidu jokatu ditu. Bat galdu ginen, bestea irabazi ginen, baina bueno, eliminatuta gaude, baina bueno, pozik gelditu eta ez da gutxi. Bueno, eta uda guztian zehar boloak egiten dituzu, ezta? Gero La Blancako trofeoa etorriko da, ezta? Gasteizen, Donostian, Bilbon, batetik bestera ibiltzen zaretela udan, ezta? Bai, hoi da, ez? Lehenbiziko torneoa San Fermin da, gutzat berezina da, denak daukeu gogo asko torneo hori irabazteko, eta bueno, aurten ez da posible izan dut, zaila izaten da, bikote oso fuerte daude, gaztek oso fuerte daude, eta hor da biltze, ez? Ja finala erdizka dago montatuta, atzo Irriberria eta Barriola aiatu ziren finalera, gaur Ola Izola eta Albixu Urrutiko etxea Untorian kontra, eta bai, finala latza izango da, eta bueno, guk ja hurrengo torneoetan pentsatzen hasi beharko dugu. Baina nola pilotari batentzako azken finean joaten zarenan Labritak kriston zara eta entzuten da buia, batzutan jendeak ez du ikusten partidua bestetan bai, bada giroa gori egoten da, eta zuk nola bizitzen duzu hori frontoian egonda jokatu behar duzunean, ze sentitzen duzu alako momentutan, gehiago animatzen zaitu horrek, deskonzentratu, nolako da? Ez, deskonzentratu ez, animatu ikendo, ez? Bueno, urten zehar partidu asko jokatzeitu eta partidu batzuk izaten die bueno, jende gehiegi ez dagoen partidutan, normalen jendea hotxen da, baina batzutan gutxio, eta bestetan frontoia betetzen da, baina betetzea gauz bat eta gero giroa izatea beste gauz bat, ez? Eta Iruñen neguko partidutan gehienetan ambiente oso ona izaten da, berezie, eta San Ferminetan guainiken berezigoa eta esate izotera, ez? Partidu jokatzen da iza, kantari hasten da jende guztie, eta gaina euskal kantari, eta esan indarra hundien batzen da. Hori, eta esan dugu udan ere partidu asko izanen dituzula, nolako da pilotariaren uda? Ze prestakuntza egin behar duzu? Bueno, prestakuntza gehiagir ez du egiten, ez? Negun bai, baina udan lasaio hartzen du, zatik partidu asko jokatu garra ditu, eta partidu batetik bestera normalen egun gutxi izaten ditu deskansatzeko, eta deskansatzeko ere nahikoa da, eta bueno, prestakuntza gutxio izaten da, ez? Partidu asko, baina bueno, entrenamentu gutxio eta deskansatu alden guztia. Bueno, San Fermina maite dituzu, baina bereziki Santiburtzioko jaiak, ezta, Leitzan? Hombre, bai, ez? Leitzarra izan da, Santiburtzioko jaiak berezi die, eta bueno, San Ferminek bai, hain bereziko bai. Bueno, eta jokatzen duzu Santiburtzioko jaietan ere, herrian, bertan? Ez dakigu handiken, hor dabiltze azkeneko inalak iten, ez? Eta lehen urten ez ginen jokatu, aurten saiatzen nahi di ere bai. Ea, mikroa izalezego? Saiatzen nahi di ere bai montatzen, baina ez dakit, guainiken ez dakit jokatuko du, no ez duen jokatuko. Bueno, eta zer gertatzen ari da galdera, sakona eginen dizut segidan, garai batean, goian, gailurrean, Nafarroako pilotariak ikusten genituen, eta orain bestelako probintzietakoak, herrialdetakoak, ezta? Bizkaitar gazteak, Gipuzkoar gazteak, eta beterano bihurtzen ari zaretela Nafarroako izarrak? Bueno, azkenen holaxe da, ez? Naparrak, generazio luze askotan
hor ondugan nahiko aurren, eta, bueno, guainiken hor gabiltze borrokan, ez? Baina, bueno, Gipuzkoarrak, Bizkaitarrak oso pilotari onak etorri die, eta guk defendatzen saiatzen nahi gure postue, ez? Naparrak badie pilotari gaztek eta urte askotan horren dienak, baina beste probintzitatik bai, eta bueno, holaxe izaten da, generazio aldaketa bat gertatzen nahi da pixkanaka, eta bueno, naturaren legea. Bueno, eta aurrarekin, semearekin etorri zara gaur, eskuak astintzen laguntzen duzu, maitu du pilota zure semeak? Bueno, guainik oso txiki da, baina, bueno, Hemen daukazu, entzulek ez dut ikusten da, hemen txaukan magalean eserita, 2 urte terdiko umetxo bat. Baina mobila erabiltzen badaki, Ikasi du. Elkarrezketa egiten iaia uzten ez diona, baina... Guainik ez da egitzeile, baina mobile erki marejatzen dut. Bueno, guainik oso gaztea eta guainiken ez dakit zer nahi doneztare. Non bazkalduko dugu gaur? Ez dakit, guainiken ez du pensatu, baina, bueno, jala ester bazkaltzea jo marko du, eta, bueno, ongi pasatzea bintzat, San Ferminek hortako die. Hor barrakak eta lakoak ere izanen dituzue. Bai, barrakatan pixkoa jo marko du haber ze martxa den, eta, bueno, umekin etortzen ganen behintzat, guraso guztik dakien bezala, umek die... Nagusi azkenean. Bueno, eta tirapitxonean ere ibili beharko dugu apur batean, ezta? Fama duzue behintzat eskopeta maite duzuela, ezta? Eiztari ere bazaretela pilotari gehienak? Gehienak bai, mitoa da. Ni adibidez ez, ni ez naiz eiztari eta ez dut izan nahi eiztare. Oso ongi, mila esker haunitz gurekin izateagatik gaur, bihar ere beste kirolari bat izanen dugu gurean, zurekin txupinazoa jaurti zuena, oinez txokoan, Oier Sanjurjo izanen dugu, etzi oso gerrezpanago gorritxoak joanen dira entrenatzera eta prestatzera urrengo denboraldia, jakina den bezala lehenengo mailan izanen direlako. Aio, ongi izan, eta zuri ere txiki, mila esker etortzeagatik, eta gu ere bagoaz. San Fermintza saioa gorkoari dagokionez, uztailak 12 astearte honetan, amaitu da, saio alkaiza, gaur ere gozamena izan da zurekin izatea. Eta zerbait peiar ginarena. Aio, eta ongi izan.